Bueno, egun ondan hori, ekaineko kulturetzeko batzordeari hasiera emango deutzagu, eta lehenengo puntuen, betiko moduen, 2022ko maiatzaren 18an egindako bileraren akta onartzeko proposamena. Honen inguruan ez balego ezer, hau batez onartutzat emango genduke. Onartuta. Urrengo puntue, presidente Andrearen informazioa, deialdiagaz batera joan jatzue hainbat dokumentazioa, betiko moduen, joan jatzue orain arte euki dugu zane ekitaldien barri, eta urrengo hilean eukiko dugun programazioaren barri be joan jatzue. Ikusten duzuen moduan, danetarik eukiko dugu ekain ustai parte honetan, dantza zein musika danetarik egongo da. Terrazak, liburuen terrazak kosta bere bueltan daukagu, suda guztietan moduen, eta kulturaz disfrutatzea eskaintzen dutzuet uda parte honetan. Gero, puntu honen barruen be, deialdiagaz batera jaso dozue platearen INAEMek egin dauen deialdi baten barri. INAEM da Arte Eszenikoen eta Musikaren Instituto Nazionala, eta horre platea izeneko programa bat dauka. Programa honetan antzokiak sartzen dira sare honetan, eta sare honek dakarren onura antzokientzako da lehen mailako obrak ekarri ahal izatea, 4 disiplina diferentetan diru laguntza berezi batzukaz, ezta? Eta orduan horretarako guk gure kandidatura osatu genduan, INAEMek aztertu dau, eta musike barri, hau da kulturetzea musike barriren bidez, onuraduna izan beharko leukera ebatzi dau. Eta horri esker, basandakoa, lehen mailako programazio batzuk eskura eukiko doguz, programa honek diru lagunduta. Eta hain zuzen beukiko doguz, dantzan, operan, antzerkian eta zarzuela. Eta zarzuela eukiko dugu. 22-23 denboraldian. Gero deialdiagaz be batera ikusi duzue getxo arte bekaren bai. Nola zeharka irakurri genduen, nola funtzionatzen duen, baina okerrez bagaude, hau da zirkuito bat, udal bakoitzak egiten da bere programazioa, onartzen zaion programazioa, gero horko lan batzuk egiten diran bertan, eta beste lan hori bera kanpora doa, zerra bere zamena itzen dana. Azalpen zehatz teknikoaz kudeak eta Xabierrek emongo deutzu, bale? Egunon, plateak egiten duena da, programazio maila edo volumen batetik gorako antzoki eta udalei bereziki aukera ematen die sare berezi horretan sartzeko, bai? Hau da, milaka udalerri daude estatuan, baina zerrendan edo informazioan agertzen zen bezala 160 dira sartzen direnak, sartzeko aurreko 2 urteetako programazioa ebaluatu egiten dutelako, bai? Orduan, volumen jakin bat, volumena oso funtsezkoa da, eta gero kalitatearena lausoagoa nolabait denetarik egon daitekelako. Behin sartutakoan, honek eskaintzen duena da, katalogo bat egiten du, plateak, bai, adituekin, eta hor 300 ikuskizun dira sartu direnak, maila eta volumen jakin batekoak, berriro ere. Nolabait, sariak irabazi dituztelako, edo muntai handiak direlako, edo nolabaiteko referentzia positiboak izan dituztelako. Eta orduan, zirkuituan sartu diren 160 udalerriak eta 300 konpainiak komunikazioan hasten gara, ikusteko ze interes egon daiteken. Interesak izteko gutxienez 4 obra programatu behar dira eta gehienez 10, bai? Obrak esaten ditudanean, izan daitezke obra bakarlanak 5.000-6.000 euro bueltako katxeta izan dezaketenak, edo zartzuelak edo operak 30.000 euro bueltako katxetak izan ditzaketenak, bai? Orduan, kasu honetan, akordio hori egiten denean, egiten dena da kontratu berezi bat, non portzentaika bakoitzak asumitzen duen ardura bat. Orduan, 100% horretatik, 165 ministerioak asumitu egiten du. Hau da, guk programatzen dugu obra hori, sartzuela bat, eta dena delakoagatik ez baldin badator inor,
konpainiak berdin ministerioari igorriko dio faktura bat, eta kobratuko du 1,75. Guri 1,27 kobratuko digu. Imaginatu, inorrez paletor, bai? Eta falta den 1,18-1,17 hori berak arrisku moduan asumitu egiten du. Eta konpainiak zirkuito honetan sartzeko onartu egin behar dute nolabait formula hori. Orduan, honek guri ze aukera emango digu bereziki, munta handiko edo nolabait arrisku handiagoa izan dezaketen proiektuetan askoz ere abal handiagoak izango ditugu batetik, eta gero bestetik FEMP eta plateak ematen duten babesa, babes teknikoa gauza askotan adibidez, nola garatu gauzak, nola ebaluatu eta nola jarraitu aukera hori emango digu. Esaten dudan bezala, sartzea ez da erraza, aurten adibide bat emateko 5 udalerri baino ez dira sartu platean, bai, eta horietako bat da Getxo. Eta 10 aldiz atera egin dira. Eta esango dut zergatik atera, ez da nahita atera direla, baizik eta plateatik aterarazi dituztela, bai. Ez baldin badira baldintzak betetzen, ez baldin bada publikoa nolabait zaintzen, prezioak aztertzen, nolabaiteko komunikazio bat egiten eta dokumentazioa ematen, orduan plateatik irten egiten da udalerria. Orduan oraingoz guretzat abia puntua da, oso positiboa esaten dudan moduan, opera handiak agian aurreratzea da, baina La Bohème gisako opera bat ekarri nahi dugu sare honen bidez, eta beste proiektu handi batzuk, eta eukiko dugu, kasu honetan, platearen bermea. Hau da, nuku uste dugu herriak ondo hartuko duela, herritarrek atsegin handiz hartuko dituztela halako obra handiak, baina gainera halako kasu batean babes handiago hori izango dugu. Horre katalogo hori eratzean, bertan sare horretan dauzen udalek egin ditzakete proposamenak edo katalogo horretan soilik, euskarazko antzezlanak daude edo beste hizkuntza? Bai. Estatuko hizkuntza ofizial guztietako lanak daude. Gertatzen dena da, baldintza da, platearen helburua estatu barruko mugikortasuna sustatzea da. Eta orduan, guri adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoko obrak ez digute uzten platearen bitartez ekartzen. Ulertzen dutelako, horretarako sarea deitzen den beste sare bat daukagula, Euskadiko produkzioari bereziki erreparatzen diona. Baina adibidez Nafarroan edo beste udalerri batzuetan, adibidez Katalunian El Ponflotan konpainiak egin du obra bat, hainbat hizkuntzatan, eta euskara tartean dago, hori ekarri nahiko bagenu adibidez, hor legoke. Eta bestela ere aukera ematen du gutxienek esan dudan lauko talde horretan bat, beti katalogotik kanpokoa izan daiteke. Hau da, guk esango bagenu begira, baina obra hau ezinbestekoa iruditzen zaigu edo ekarri nahiko genuke plataforma honen bidez, guk eskaintza hori egin dezakegu. Katalogoak daukan bermea da, katalogoaren bukaeran, eta informazio guztia publikoa da eta INEMen webgunean dago, katalogoaren zerrenda osoa INEMen dago, eta bukaeran agertzen da ze programatzaile eta ze adituk egin duten katalogoa. Eta nolabait hori berme bat da, azken batean, estatuko jaialdi, antzokia handi, eta adituen bermea daukalako katalogo horrek. Azken gozatzoa. Hemen jartzen du, ezin izango dela, atxikitu inbertzi zaretela, txibatos izeneko ez dakit zertara, ez dakit zer den, baina izen egokiagoa ez dakit bilatu daiteken edo zerbait, eta hortaz aparte beste baldintza batzu daude, gero ez dakit komunikazioan platea dela saldu behar da edo horrelako zerbait edo... Bai, dudarik gabe hori ere webunean bertan eskura dago, guk bidali dizuegu bakarrik ebazpena. Ebazpenean agertzen delako, jadanik Getxo, INAEMeko platearen parte dela, bai. Txibatos, berez akronimo bat da zentro ez dakize kontu, eta da IKA institutuak zinemarekin egiten duen bezala, Txibatos da faeteda deitzen den arte esztenikaseko federazioak daukan tresna bat, arte eszenikoetako publikoen jarraipena egiteko. Orduan guk izena eman behar izan dugu sare horretan, eta gutxienez platearen bitartez egiten ditugun ekitaldietan, eman beharko dugu txarteldegiko horria, edo bestela esan da, la hoja de taquilla dela hor zehazki, zintzotasunez eta evidentzia argiz, adierazten da zenbat jende etorri den ekitaldi horretara.
Orduan, txibatos hori da, sare bat, sektoreak jarri zion izena, nik uste dut broma puntua nabarmena dela, bai, baina helburua da nolabait salatzea edo kontatzea zenbat ikusle izan ditugun, azken batean ikusleen jarraipena egin ahal izateko maila handiago batean. Ay, por curiosidad, ¿cuáles son los otros municipios que han conseguido esto? Pues vienen en la propia, en la resolución, están al principio. Sé que Getxo es el primero, yo cuando vi el nuestro ya me quedé tranquilo, pero en la reunión que tuvimos en el Ministerio había representantes de Ibiza, había representantes de las Islas Canarias, vamos, no me acuerdo de todos ellos porque hubo una reunión, tuvimos que acudir a una reunión para explicarnos, hay una plataforma específica, toda la información está como tal y ahí viene reflejado. Eso también es curiosidad. A nivel de Euskadi, me imagino que están las capitales y pocos municipios. Barakaldo, Bebadao, Efectivamente, en el caso... Santurtzi... En el caso de Vizcaya creo que somos Barakaldo, Santurtzi y nosotros. Bilbao no está, si no me equivoco, ¿vale? En el caso de Guipúzcoa, por daros datos, creo que está Rentería, creo que está San Sebastián. Diré de alguna forma que es una red que exige mucho compromiso y mucho trabajo, ¿vale? Lo que podría ser inicialmente hacer un contrato, una contratación con una compañía y punto, pues se dificulta más porque es un contrato a 3 bandas, ni más ni menos que con el INAEM, con una compañía. Hay un riesgo y ventura que asume la propia compañía, pero es una iniciativa de industria creativa y cultural pura. Al fin y al cabo, ese riesgo viene derivado de que la compañía crea en su propio proyecto y considere que va a poder vender esas entradas. El riesgo para ser expulsado de la red es no llegar a un 12% de autofinanciación, lo que significa que deberíamos vender menos del 12% de las entradas en los eventos que hagamos con Platea durante la primera temporada. Sinceramente, creo que no pasará. Confío, creo que el público guechotarra responde muy bien en general y en concreto en iniciativas de ópera, zarzuela, en danza estamos pensando en una... la propuesta la tenemos elaborada ya en una compañía de primerísimo nivel y en teatro también, así que creo que funcionará bien. Bai, Ibon. Ondo iruditzen... Proposamena bidaltzeko egina baldin badakazu hori. Ondo iruditzen baldin bazaizu, proposamena egiten da plataforma baten bidez, eta ez du agiri bat bere horretan, uztailaren zazpian, uztailean bai, gai izango garela uztailean ebatzi egin behar dute, guk proposamena egin dugu, baina orain ministerioak eta INAEMek onartu egin behar dute, azken batean orain ja dirua banatu egin behar dute, bai? Orduan, proposamen finkoa, behin betikoa, uztailean jakinarazi ahal izango dugu, eta ez genuke arazorik izango batzordean horren berri emateko, bai? Bale, Platearen inguruan besterik ez badago, hurrengora joango gara. Bueno, ikusi duzu moduan, Getxo arte beka barriz martxan eduki dugu, eta badaukagu ja ebatzita nor izango dan gure aurtengo bekaduna. Durangoko dan mutil bat izango da, Carlos Martínez Bordoi, eskulturgile eta beste hainbat sortzailea da, eta Getxo oso ondo ezagutzen dau, eta daukan proposamena izango da bere jardunean Getxoko hainbat artistagaz lan egitea. Beraz, justo ebazpena sinatu barri dago, laster hasiko da gugaz lanean, eta egonaldi honen edo beka honen emoitza abenduan ikusi ahal izango dugu RKN bertan. Así que laster, ja, Carlos, etxean eukiko dugu lanean. Honen inguruan preguntarik? Ez. Orduan informazioko hurrengo puntu izango litzateke Getxo Folk kale jira. Getxo Folk osta bere, beren berean datorku, behin pandemia sasoian egoera edo era berezi baten landutako programa hau, beren beregira dator bueltan,
Eta aurten, badakizuen, beteko moduen, getxo folke, giroa moteko herrian, kalean zehar giroa moteko, normalean banda batzuk eukiten doguz, kalea girotzen. Aurten, barritasun bat sartu dugu, bertoko artistek edo bertoko musikak pandemia sasoian jasan izan dauen etenaldi baten ostean, indartu gure izan dugu festival honetan gure folka, gure instrumento tradizionalak, eta horretarako aurten egin dugu deialdi bat, justo Trikitiria, Alboka eta Txistu inguruko musikariak, musika taldeak, Getxora etorri daitezan kaleak girotzeko. Eta honen helburu bat bada, musika klase honetako artistek edo musikariak Getxon topagune bat ikustea, harremanak sustatzeko, eta segaitik ez, jende barria ezagutzeko, eta hortik proiektu barriak urtetan badabe euren artean, etorkizunera begira, ederto. Eta deialdian daukazu ez baldintzak, eta iraian eukiko dugu, 16-18 bitartean, 30 bat talde gure herriak girotzen eta alaitzen. Bai, Ibon? Bai, honek ordezkatzen dago egiten ziren beste banda kale jirak? Bai, hori da. Asmoa izan da, bertokoa, momentu baten egoera latz baten egondanez, bultzada eta indar barri bat emotea bertoko musikari. Eta horregaitik, aurten aldaketa txikitsu bat egin dugu horretan, bertokoari indarra emoteko asmoz. Eta gauzariak ezin ziren batu edo sartu? Bueno, holan uste izan dugu, hobeto, ze holan bertokoak presentzia irabazi egiten daukalean, eta ageriago geratzen da. Bestera, nasketa bat egon eitekean, eta presentzia edo apur bat izkutatuta geratu, ez izkutatu, ez da berbea berez, baina plazara indartu gura genduan plazan euskal tradizioa eta ohiturak. Eta dirua nahikoa da. Ez dakit, hori galdetzen duz, ez dakidalako, karo, nik ulertzen dut hemen, ez dakit, albokari batzuk iruz palaulagun izan daitezke, trikitilari batzuk, iruz bi izan daitezke, edo 15, segun zenolako antolaketa egite duten. Txistu banda bat lautik gorakoa izan daiteke, 300 euro dira banda bakoitzeko. Nahikoa da, dagoen katzetaren inguruan, guztira honek udalari suposatuko dio, okerrez banago, 9.000 euro. Galdetu egin dugu elkarte sektorialetan, bai? Euskal Herriko trikitilari elkarteari eta beste elkartei galdetu diegu zein den estimazioa horrelako kasuetan, esan digute gutxi gora bera 100 euro pertsonako izaten dela estimazioa, eta guk egin dugun estimazioa da 2-3 pertsonako kideak taldeak parkatu etorriko direla. Gehiago etorri nahiko balute guk aterik ez dugu itxiko, baina azken batean elkarteekin eurekin hizketan agerian jarri zitzaiguna eta nolabait egindako eskaera Getxo folkerako izan zen munduko folkari eta musika tradizionalei arreta handia eskaintzen geniela eta pandemian kalean ezin jota, ezin elkartuta eta topaguneak ezin izan da bere biziko premia ikusten zutela nolabait hori bideratzeko. Eta nolabait proposamen horiek entzun da, ondu dugu deialdi hau, egia da ikusiko dugula deialdiek daukaten kontua da, ikusi beharko dugu nola erantzuten duten, interesa jadanik adierazi zaigu, uztailaren 4 bitarteko epea daukagu, eta gure helburua da deialdiak esaten duen moduan egun bakoitzean arlo jakin bateko 10 talde elkartzea, 5 goizean aritzea, 5 arratsaldean, eta bazkal orduan denak elkartzea. Benetan, topaketa profesional bat izan dadin, profesional zein amateur esan dezagun horretara dedikatzen diren musikariena, eta esan bezala guk eukere zalantza izan genuen,
prezioa esazterakoan, da horregatik egin genuena izan zen elkarteetara jo. 300 euroko ordaina emango zaie eta bazkaria ere ordainaren barruan joango da. Besabarren ala kanpo, ala men ez dago besari. Ez dago bezik, azken batean esleipen bat izango delako ebazpen bidez. Honen inguruan besterik ez badago, hurrengora joango gara. Bueno, deialdiagaz batera joan jatzue gazte komik inguruko informazioa, eta bueno, ez dakizuen edo ez, baina aurten komikak getzon 20 urte betetzen dauz, eta hori ospatzeko edo beste bultzada bat emoteko komiki jardunaldiari ekimen barri bat egitea ikusi dugu polita izan itekela, eta etorkizuneko komikilariak uztartzen hastea. Eta orduan eskola sasoian dagozan DBH 3. 4. maila deineko taldei igorritako deialdi bat da, eurek euren komiki proposamenak egindagi esan. Eta gero komiki festivalaren barruan, urrian, horrekiko egongo dira ikusgai, irabazleak iragarriko dira, eta etorkizuna uztartzeko eta lantzen hasteko era polita ikusi dugu izan daitekela herriko gazten artean komiki zaletasun hori atara gura izatea. Ibon? Alderatxo bat, edo ez dakit, bururatzen zaigu, hau, bigarren hezkuntzako ikasleei zuzendutako lehiaketa bat izaniz, euskara hutzean izateko aukera ere bazegoala. Eta agian hori oraingoan ez da posible, oraingoan aztertzeko eskatuko. Zen finean adin horretako gazte guztiek euskaldunak izateko aukera dauzkate, eta euskara babesteko modu bat izan daiteke, eta erderazko komikiak egiteko badauz beste bat aukera, eta gainera hemen ez da eskatzen, okerrez banago, gainetik biratu, baina okerrez banago ez da eskatzen, ez dira atalak desberdintzen, baizik eta komikiak aurkeztu daitezkela euskeraz eta erderaz. Orduan eskatuko genuke hurrengo baterako, pixkat aztertzea, aukera hori gazteei zuzendutako gauza bat izan da, euskara hutzean egin daitekela. Bale, eskerrik asko, Ibon. Bai, Gonzalo? Sí, gracias. Buenos días. A ver, a nosotros nos parece interesante este concurso. El Salón del Cómic es un evento que tiene cierto nombre, que tiene nombre en Getxo, pero respecto a este concurso nos entra un poco en duda que puede dar lugar a confusión. Me explico. Porque aquí pone en las bases reguladoras bien establecido que los alumnos tienen que estar en tercero o cuarto durante el curso 2021-2022, pero cuando hay que entregar los trabajos es ya en septiembre del 22. Es decir, que ya ha habido un cambio ha habido un cambio de curso, con lo cual quizás pudiera dar lugar a confusión de un alumno que está en segundo de la ESO actualmente va a creer que va a poder participar, puesto que en septiembre del 16 ya es un alumno de tercero de la ESO. Con lo cual, nosotros sugeriríamos que no para esta edición, para otras ediciones, no hubiese un cambio de curso entre la convocatoria del concurso y el hecho de entregar los trabajos, para que no haya confusión. Vale. Entendemos, ojalá sea un éxito y se hagan más en ediciones anteriores, pero que no haya un... bien establecido en las normas, pero bueno, para que es posible que no haya confusiones. Vale, eskerrik asko harragaitik, aran dabe, zentroetan azalpenak deialdia azaldu egiten gabiz, beraz, zalantza hori balego, momentu horretan azaldu izango litzateke, argitu edo dana dalako, baina ohar hartuta, biak, bai bata zein bestea, eta hurrengo deialdi begira baztertuko dugu. Bale, eta honen inguruan ez badago besterik, hurrengora joango gara,
Bueno, betiko moduan, ekaina partean, herriko alkarte kulturalei beti biluzatzen dutzegu datorren kursoa prestatzen astea, ezta? Eta horretarako alkartei eskatu dutzegu, Villamonte Señorrekaeko espazioetan ze behar izan eukiko da bezan, euren egunean eguneko ekimenetarako. Eta, bueno, deialdiagaz batera jaso dozue bialdutako informazioa, horretan gitzi gora bera espazioak azaltzen dira, alkartek eta interesdunek euren eskariak bota dagi esan. Ez da barria, hau betikoa da, eta sin más, bale? Hala, bai, bon. Hau, suposatzen da... Mikroa, Ibon, mikroa. Suposatzen dut dela, hau, maiztasun batekin erabiliena dituztena, tartean, sortu daite, bueno, maiztasun batekin, edo ni baldin badakit, maiatzen, 23ko maiatzean ez dakiz ere egin dudala. Bale, aurre ikusten duzue maiztasun horrek eskaintza azetzen baldin badu, behintzat eskaintza horretan utxune batzuk usteko momentu sortzen diren beste eskari batzuentzat? Hori aurre ikusten da? Bai, honet dira ohikoak, adibidez, esan dagigun. Alkarte batek, eguazten guztietan, goizeko 10etan, txarla baten moten dauela, klase baten moten dauela, edo dana delakoa. Horrek, kronikotasun bat dauki esan ekintzak egin alizateko. Zuk esan dozu moduan, maiatzaren 23an jakin badakizu zure kursoak abuko ekitaldi egin gura dozula eta RKeko saloia hartu gura dozula, hori berez hartu izango dozu. Baina bai, utzuneak dagoz eta adibidez ni bihar etzi damu zeu zer egin gura badot, alkarte moduan edo dana delakoa, lekua badago, erreserbatu egiten da, eta listo. Hori betiko modu. Hau da, ohikotasun bateko jarduna bete alizateko, eta ja, alkarte bakotza bere lana ondo antolatu alizateko. Urte osoko lana ondo antolatu alizateko. Eta, bueno, beste puntu bat daukat, ez dago hemen jasota, baina arrazoi bategaitik da, justo atzo publikatu zalako boletinean, eta orduan ondo ikusten baduzue kontatuko dutzuet, informazio orokor bat da, baina zin izan dugu bidali dokumentazioa epeak ez etozelako bat. Eta, bueno, ohikotasun baterako bueltan, osta bere San Lorenzo azokagaz gatoz, bale? Eta, bueno, atzo publikatu zen boletinean, San Lorenzoko azoka betetzeko, edo txoko bat, edo etxolatzu bat betetzeko proposamena. Eta orduan, hor, nekazariek eta euren proposamena bideratu izango dabe, euren produktuak eta saldu izateko. Aurten be, bardintasun eta euskeraren erabilerako irizpideak sartuta dagoz deialdi horretan, hasi que, espero dugu ja proposamenak jasotzea, eta abuztuaren 10ean gure betiko San Lorenzo azoka disfrutatu alizatea. Bai, Iban? Azken momentuan sortzen diren gauza sartzea gai ordenan ez dugu txartu ikusten gauzak horrela dira eta gertatzen dira. Baina bai uste dugu San Lorenzo azoka urtero izaten dela abuztuaren 10ean. Eta orduan naizta oraindik deialdia boletinean argitaratu gabe egon, ikuste hori ere aurretik eman daitekela informazioa nola izango den deialdia, zintzuk izango diren baldintzak, eta gero, deialdia argitaratuko dela biharretxi edo atzo. Zan edut, gauza horiek ere kontuan hartzeko. Pentsaten nuen hasieran esan duzunean, bazakit, jaurlaritzak erabakitako diru laguntza baten berri eman behar nuela, San Lorenzo azoka eta finkoa da. Bai, arrazoia izan da ondino deialdia ezgonkalako euskarri moduan eranzteko. Hori izan gauza bakarra, baina, gure baduzu hurrengoan jarriko dugu San Lorenzo azoka eta dokumentazio barik joango da, behar bada. Bale? Bale, puntu honetan,
ez daukagu besterik. 27. puntura joango ginateke, galde eske atalera. Eta honetan, lehenengoa dekogu Alderdi Popularraren idatzi bat, ez dakit nuk irakurriko dauan, Alderdi Popularretik. Bai, Gonzalo. Sí. A día de hoy tenemos instalada una góndola en el mercado de Algorta dedicada al book cruising. Bueno, este escrito fue realizado antes, la pudimos comprobar el otro día también en la exposición de Getxofoto. Según hemos sabido, este es el único punto en nuestro municipio dedicado a este servicio a día de hoy. En el pasado hubo otros 2 puntos de book cruising propiciados por la campaña Irakurri Kalean, uno de ellos en un local de Algorta y el otro en los cines del Puerto Deportivo. Las preguntas son, ¿se ha pensado en volver a retomar y promover la figura del book cruising en nuestro municipio? Y aquí somos un poquito críticos. ¿Por qué no se comunica en la página web la existencia del book cruising y su localización? Gracias. Bueno, publikazioarena nota hartuta eta ikusiko dugu txokotxuren bat web orrian hori sartzeko. Gero, kanpainaren orokorran, kanpaina hau Eusko Jaurlaritza jarri eban martxan, Irakurri Kalean kanpaina, munduan book crossing moduan ezagutzen da, hemen Eusko Jaurlaritzak momentuan kanpaina hau martxan jarri ebanean, Irakurri Kalean izena emon eutzan, eta Eusko Jaurlaritzaren asmoa kanpaina honen bidezan, etxean edo liburutegietan eta dagozan liburuak askatu alizatea eta jenteak irakurtzea liburutegi bateko zorrostasunak edo prozedimenduak alde batera itxita. Honegaz, kanpaina honetan hainbat establezimenduren konpromisua eskatzen zen, ez bakarrik liburutegiena, establezimenduak eurek jarri barrebelako askotan lekua, adibidez denda baten edo taberna bat zen, merkatariak edo ostalariak sustatu beharko eban eta mantendu sistema. Eta, orduan, egia esan, egoera latz batetik pasatu gara, berreskuratu genkean gauza bat da, igual ikusteko merkatari eta tabernarien artean, ze zirrara dagoen euren artean, sartu gura daben programan, ez daben sartu gura edo, ikusi beharko dugu. Eta egia da, 2017tik hasita, piztinetan, herriko piztinetan jartzen dugu, faduran hor dagoz, eta arrakasta handiko zerbitzua da, eta izatez aurten, liburu oraindino ale gehiago joango dira herriko piztinetara, eta igaz jarri genduan, hori zuek aitatu dozuen merkatuko, irakurri merkatuan, irakurri piztinan, hori Eusko Jaurlaritzak jarri eban izen horren barruan, gu segun eta espazioa egokitzen joan gara izen hori. Eta orduan, irakurri piztinan programa daukagu, eta irakurri merkatuan. Alandabe, ez dakit batzuk, kalean, egiten daben ekimen bat da, nik herrian hainbat lekutan ikusi dodaz liburu solteak, herriko taberna batzuk mantentzen dabe euren konpromisoa, gugaitik sustatuta edo eurek sinistu egiten dabelako eta egiten dabelako, batzuk ezagutzen dodaz, eta inkluso dendatan, batzutan inkluso kalean jarri egiten dabe, jenteak abenida basagoiten ikusten dira, Borobia plazan ikusten dira, noizbenka jartzen dabezelako, eta puntu batzuk egon badagoz. Baina, ikusi genke, dendari eta ostalarien artean, interesi balego, osta bere programa hau berreskuratzeko. Sí, gracias por la respuesta. Sí, nosotros yo creo que entendemos, yo creo que de la comunicación debemos estar todos de acuerdo de que hubiese cierta promoción por parte del ayuntamiento, no solo lo que hace referencia a lo público, sino en colaboración un poco con los propios comercios donde ya existe este servicio, porque es posible que la propia ciudadanía, o pasas delante del comercio o no lo sabes. Somos conscientes de la existencia del servicio en Fadura, hay una pequeña estantería cerca de donde suelen estar los socorristas en la piscina de Fadura. Entonces nosotros sí, como ya hemos dicho, animamos
a que se haga un esfuerzo, que no es un esfuerzo de gran cuantía económica por parte del aula de cultura, pues eso, para incentivar ese servicio y para que se pueda ver en más lugares. Bai. Gracias. Bueno, lehen komentatzea iztuiat, letren terrazan barruan, prestatzen gabiz kartelen zirriborroak eta bar, eta horretan ja aurre ikusita dago puntu honek publizitatzea bere bai, bale? Letren terrazan kanpainaren barruan. Horria, daukaguzan kartel zirriborrotan, ja aurre ikusita dago. Bale, ez badago besterik, EH Bilduren 11.68 galderara joango ginateke. Mikel, hemen edo, bai. Bueno, ireki berri da Musike Barriko garbiketa integraleko zerbitzuaren lizitazioa, eta aurreko kontatuekin alderatuta prezioa berdina da eta pleguak irakurrita kontendu... Parkatu, Mikel, 11.68 ez da hori. Lanpoltzena da. Bueno, azken finean da, hainbat lanpoltza edo arazo egon direlako askotan betetzen diren lanpostuekin, utzik geratzen diren lanpostuekin, horren ireki diren lanpoltzen inguruan honako galdera ditugu. Zein lanpoltza dago Zabali, kulturretzean bertan, lanpoltzari baldin badago, zein da hauen egoera, hau da, lanpoltza hori agortuta dago, ala naiz eta irekita egon bertara joan da berehala agortzen dan, eta zein da ordezkapenak betetzeko kulturretzeak erabiltzen duen prozedura. Bale. Bueno, kulturretzeak daukazan lanpoltza dira euskaltegiko irakasleak, liburutegiko arduraduna, eta kulturretzen eta programen arduraduna, hau da, programatzailea eta klinikariena. Zelan dagozan, erabileran dagoz, eta momentuan, horregaz lanean gagoz, egia da, urteko segun eta ze momentutan, jende gehiago dagoela aktiboan aktiboan, altan dagoz, orduan, adibidez, momentu batzutan, piko bat egon bada, pandemia sasoian, baja asko egon direlako hainbat lekutan esan gure herrian, zein beste herri batzutan, badakizue, normalean boltzak alkar banatu egiten dugu beste erakunde batzukaz. Beraz, adibidez, momentu baten pandemia sasoian, baja asko egon badira euskaltegian, bai gurean, zein Leioako euskaltegian, zein Zornotzakoan, esan dakigun, momentu batzutan bai eduki dugu hor estutasunen bat, baina momentu pikoetan, baina bestera, badaukagu jendea gaur-gaurkoz, topatu izan dugu boltza honetan. Egia da, momentu batzutan, pikoak dagozala. Baina jakindakizuen moduan, gora berazko egoten dira, ze bajak igual hilebetekoak dira, eta gero ez da bere bueltatzen dira disponible egoera horretara, eta joan eta etorri. Eta zein dan ordezkapenak betetzeko prozedura? Zerrendan ikusi, nortzuk dagozan disponible, gehitzeko moduan, eta zerrendako ordenaren arabera betetzen joan. Hori suposatzen duen, prozedurari buruz gehiago esan egin duen, lehenengo lanpoltzetara jotzen da, lanpoltza momentu horretan agortuta baldin badago, eta lanpoltza momentu horretan disponibilitate baldin badago, nora jotzen da horrengoan, beste udaletako lanpoltzetara, ala zuzenean lanbidera, horrelako zenolako urratzak ematen diren nunbaitera heltzeko edo zeltzeko. Bai, lehenengo gureak propioak diren lanpoltzak erabiltzen dira, gero horretan ez balego inor, beste udaletxe bateko edo erakunde bateko hori da, bai, irizpideak dagoz, herriko tamainen araberakoak, eta horretara joten da, eta
Gero horrek gure estiloko herrietakoak agortuta dago zana txikietara joaten gara, eta ja, ez dagoanean ezebe zinon bez, lanbidera. Bale, eskerrik asko. Bale, eta orduan ja, idatzi zeldu jakun akabuko galderia, hau be EH Bildurena. Ireki berri da Musikebarriko garbiketa integraleko zerbitzuaren lizitazioa. Aurreko kontaturekin alderatuta prezioa berdina da eta pleguak irakurrita kontuan hartu beharreko hainbat gauza ikus daitezke. Kontratuaren kostua kalkulatzeko aurreko kontatuen egin zen bezala kalkulatua izan da, hau da, zenbaki guztiak berdina dira. Ez da kontuan hartu egungo kostuen igoera, denok ondo bai dakigu nola dagoen inflazioa eta nola eragiten duen horrek prezio orokorretan, eta langileek izan duten soldata igoera. Plegoetan dator azpikontatu behar den langilearen kostua. Hori horrela, hurrengo aldera ditugu. Zergaitik ez dira kontuan hartu aipatutako aldagai guztiak kontratu berriaren prezioa egiterakoan, edo egiteko, eta bermatuko alda zerbitzua proposa emango dela? Bueno, hemen gauza bat da lizitatutako prezioa eta beste baia adjudikatutako prezioa. Orain indarrean daukagun kontratuarena ez da lizitatutako prezioa jaitsera bat eukieban. Orduan hor margen bat sortu egiten da, hor badago boltza bat eta margen bat lanean jarraitu alizateko. Aurreko indarrean dagoan kontratua, COVID-19ko hainbat garbiketa eta bar sartuta daukaz, oraingo honek ez daukaz aurre ikusita COVID-19ak eragindako horrenbesteko garbiketa extraordinario eta bar, beraz horbe beste tarte bat daukagu. Eta bueno, kalkuluak egiten egon ginean, horre ikusi izan momentu horretan KPIa 6ko KPIa 6 bateko portzentajean egoala eta lizitazio prezioa eta adjudikazioaren arteko prezio horretan 6 baino gehiagoko koltsoi hori edo margen hori egoan. Beraz, kalkuluak egin diranean ulertu da nahikoa egoala eta izatez hainbat enpresa dagoeneko interesatuta dagoz. Beraz, uste dugu esleitu ahal izango dugula kontratua. Bai. KPIa momentu horretan 6,6 zen, eta horrek ez dakigu zenbatean. Noiz, kalkula hori izan 2021 batean, 2021 bat bukaeran gutxi gora, martxoan atera, 22 urtarrilean. Orain KPIa 1,8an dago, eta gutxi gora bera aztertzen diren produktuen, oinarri bezala aztertzen diren produktuen prezioa 1,10 igo da. Hau da, litzatekeena da momentu horretan 1,8ko igoera izango lukela, kalkulatzeko prezioen igoera horrek kezkatzen gaitu besterik gabe. Gauza da, bai kontratu batean eta bestean, bai aurreko urteko plegoetan eta bai honetan, los costes directos de la mano de obra berdinak ziren eta hor ulertzen dut eta galdera da, hor soldatak sartuko dira, ulertzen dugu hori. Los costes directos de mano de obra es la plantilla presupuestaria, kasu honetan. Eta kasu horretan, alderatzen baldin baditugu bi plantillen kostuak, soldaten igoera gertatu delako, aldea 11.000 eurokoa da, hau da, 110 bateko aldea zegoen. Ez dakidana danik, zeintzuk ziren horre COVID-agatik eragindako prezioen igoera edo jaitsiera horiek, baina ja berez, oinarri bezala, horretik eskatzen gintuen kalkuluak, prezioak, 10.000, soldaten kosten prezioak, 10.000 euroko diferentzia dauka, 1,9 bat horretik zetorren galdera, ez dakizen den konpentsazio hori eta gustatuko litzateke jakitea ez bada orain jasotzea edo zein izan zen nola egin diren kalkuluak, azken finean gero eta gorago doa, eta nahiz eta prezioa jaitsi, kontratua garestituko da, bai daukagun egoerarekin eta aurre ikusita dagoen 2023ko egoerarekin. Berraz,
beti bezala gerta ez dadin, langilek pairatu ez dezatela egoera hori, eta gero gu bezero bezala, pairatu ez dezagula garbiketaren hainbat arazo horiek, hori da kezka. Eta alba duzue bidali kalkuloa, eskertu behar nuke. Ez dakizuk zer zehaztu zenken, segitzi gora bera hor daukagu, COVID-19ko garbiketa ekstrak ez dira aurre ikusten ja, eta dagoeneko lizitazio presio eta adjudikazio presioaren artean koltsoi bat dago. Nik adieraziko nukena eta horretan egia da, zuk adierazi duzun gauza bat, pentsatzen dut beste batzorde batzuetan ere hitz egingo duzuela. Baina oso zaila gertatzen ari zaigu maila teknikoan kontratuen lizitazioko estimazio ekonomikoak egitea. Merkatuaren aldakortasuna sekula baino handiagoa delako. Hau da, norbaitek pentsa zezaken ohiko baldintzetan 6% bateko igoerarekin, eta esaten dizut kontratuaren bilakaera, kontratu hau bigarren aldiz ateratzen du kulturretxeak, iaz guk atera genuen, prezio horretan eta 124.000 eurotan adjudikatu zen. Hor dago alde hori, hau da, aurten 122.000 proposatu lezake norbaitek edo merkatuaren kostuak hor badaude ulertuko genuke eta horraino eta argi dago hurrengoan ezingo litzatekeela jarraitu. Egia da KPIak horrela jarraitzen baldin badu, gerta daitekena da kontratuaren epe osoa ezin betetzea enpresa batek berak. Baina hori gertatzen ari zaigu guri eta beste arlo batzuetan. Eta bereziki horra aztertuko edo begiratuko genukena bai da, COVID-arekin esan nahi duguna da, gogoratuko duzue protokoloak, eragin duena da garbiketa askoz gehiago egin behar izatea. Askoz aldi gehiagotan, ekitaldi bakoitzaren aurretik ondoren, eta horiek dira nolabait murrizten direnak. Guk geuk ere garbi utziko nuke, estimazioa egin genuenean urtarrilean, 6% aurre ikusita, datu aurra zen, eta datu argudiatzeko, KPI urtarrilean 6%, adjudikazio preziotik, lizitazio preziora 6%ko egoera dago, logikoa litzateke orduan jasotzen ditugun eskaintzak, 122.000 euro bueltakoak izatea lizitazio preziokoak. Zuk esaten duzun moduan, ez dakik urte bukaeran ze bilakaera izango duen, da gu gehu konstiente gara beste kontratu batzuetako bilakaera ikusita. Zorionez, eta esaten dut ala jakinarazi nion irantzuri, enpresak interesatuta daude jadanik. Gu gehu ere gertutik ibiliko gara zaintzen nolabait ez dagoela inolako arazorik, baina hori izan da behintzat egindako lanketa teknikoa. Bukatzeko ondori bezala, beti esaten dugu moduan, kontratazio zuzena izango bagenu, uste dugu horrelako arazoak ekin halko zirela. Bai, Natalia. ¿Nos parece un poco arriesgado recortar limpieza y higiene en las salas? Porque el COVID todavía está, aunque sea menos virulento, entonces me parece un poco arriesgado recortar o ahorrar por ahí, no sé, ¿os parece? Nik ez nuke esango aurrestea danik. Garbitu egiten da. Gertatzen dena da, ez dela behar horrenbesteko garbiketa, material bereziak, garbitzaileek erabiltzen da bezan horrenbesteko produktu berezi eta sakontasuna eta maiztasuna eta bar, ez da bai. Y por añadir una cuestión, es cierto que, tal y como indicaba con anterioridad, la gestión sobre todo de pagos de suministros, de gastos fijos y en el caso de provisión y servicios del aula de cultura, y creo que en el ayuntamiento igual, y por eso lo habréis oído en otras comisiones, del presupuesto al precio de factura está habiendo unos cambios y unas subidas importantes, por lo que, aplicando un principio de prudencia, lo que hemos considerado en este caso es que si vuelve a ser necesaria una contratación extraordinaria, entonces se podrá realizar. Es decir, esta que sea la limpieza de base, sobre todo porque también ya el año pasado hicimos un contrato que era con una duración de un único año ante la incertidumbre de las necesidades de limpieza. Pero eso de cara a una empresa y de cara al servicio tampoco es bueno. Es mejor que una empresa tenga un tracto sucesivo de 4 años que pueda calcular, trabajar con un servicio, con una plantilla estable, etcétera. Eso se ha buscado a través de esta ocasión. Es cierto que si volviese cualquier otra situación, lo que planteamos o como le haremos frente será pues haciendo contrataciones adicionales para limpiezas determinadas. Besterik ez badago, amaitutzat emango dugu gaurko batzordea. Listo, amaituta.